Egunon guztioi eta ongi etorriak sail ofizialean aurkeztu den Handia filmaren prentzaurreko honetara. Muy buenos días. Vamos a dar comienzo a la Hasiera emango diogu prentzaurrekoari Handia filmari. Dakizuen bezala, lehiaketan proiektatzen da atal ofizialean. Gurekin daude ko zuzendariak eta ko gidoilariak Aitor Arregi eta Jon Garaño. Nagusienak Iñigo Aramburu, Aia Cruz, Eneko Sagardoi, Joseba Usabiaga eta Ramon Agirre. Y por último nos acompaña también eta azkenik gurekin dago Xavier Berzosa ekoizlea. Deseatzen egongo zarete galderak egiteko, beraz, aurrera. Hasa dira lehenengoa. Por favor, ruego a los fotógrafos que... Mesedez, argazkilariek utzi diezaietelan azafatei pasatzen mikrofonakin. Hola, buenos días. Zorionak, benetan. Jakin nahi dut, bueno, nola heldu zen proiektua zuen eskutara, eta nola erabaki zenuten ba, pelikula eta proiektua egitea. Eta gero, bukaera, benetan erra iruditu zait, eta jakin nahi dut, nola erabaki zenuten, nola aurkitu zenuten, bai esaldia eta bai azkeneko planua ba, egitea, ze benetan erra iruditu zait. Eskerrik asko. Guardian. Bueno, nik beti esaten dut pelikula hau jaiotzen dela fascinatzio batetik. Txikitan ikastolakein San Telmo museora joan ginen. Orain dela urte asko. Eta, bueno, bertan bazauden, ba, Miguel Joaquin Eleizegiren gauza batzuk San Telmo museoan eta gaur egunen ere badaudela, ezta? Ba, Zapataren horma bat, aurki bat, grabatu erraldoi bat. Eta pentsatzen dut garai hartan norbaitek esplikatuko zigula ba, bere bizitza edo bere gertakizun batzuk kontatuko zizkigula, ezta? Segurazki esageratuak baita ere. Eta ni, ba, egia esan oso txundituta gelditu nintzen historia horrekin, eta beti eukidet hor, nire buruan horratzean, ezta? Orduan, urte askotez gero, beranduago, ja Moriartin lanean hasi nintzenean, produktoran eta zine egiten, ba, beti esaten nahi nula egin pelikula bat Altzoko Handiaren inguruan, eta urtero komentatzen die nire sozioei nahi nula pelikula hori egin eta beraiek esaten zidaten ezetz. Eta horrela urte asko eta ja kasi txiste batean bihurtu zen, ze ideia guetatzen genitunean beti esaten zuten, bueno, Garainok aurkeztuko ditu ideia batzuk gehi Altzoko Handiaren, ezta. Eta hala zen. Eta urte batean hobeto esplikatu nun edo eta santziaten aukera bat emantziaten horri buruz zerbait idazteko tratamendu bat dela gidoiaren aurreko dokumento bat. Baino, ez nuen demorarik izan eta ez nuen ezer egin, beste proiektu batean sartuta geundelako. Baino, kasualitatez, ba, gure sozioak direan irusoinekoei, berekin egin ditugu bai Loreak, bai Laroi egunean, Luzio, gure produkzio garrantzitsuenak, berai iritsi zitzaien Altzoko Handiaren inguruan gidoi bat. Kasortan, Andoni de Carlosek idatzezun gidoia, beraz moazan animaziozko pelikula bat egitea umeentzat. Etzakan zer ikusirik gurearekin, baina behintzat batzun pertsonaje bat berdina zala eta testu inguru bat, ezta? Eta orduan, Andoni ezagutzen genuenez, ba, berarekin bildu ginen eta komentatu genionea beak nola ikusten zuen helduentzako pelikula bat idaztea. Andonik lehenengo berzio hori idatzi zuen eta gero ja sartu ginen Aitorni eta gure sozioa, Jose Mari Goenaga, eta lauen artean idatzi genuen gidoia, eta gero etorri zean gerokoak, ez da gauza badala gidoi bat idaztea, eta gero pelikula bat egitea gai honen inguruan, baina hori ja beste kontu bada. Eta, bueno, azkenengo planoa idau kienoz da galdera, eta, bueno, guk garbien euken, bueno, eguer dio lehenik eta bi, garbien euken, nahi genula amaitu pelikula, astezan sekuentzia horrekin, baina hori garatuta, ezta. Ba, zulo bat ikusten dugu utxi dagona, eta bukaeran hori nolabait jaso egiten dugu, ezta. Anaien historia horren kulminazioa da nolabait.
Baina azkenengo planua azkenean sartzen dugu probak eta bertsioak eta bertsioak egin ja zeuko la egiten dugu lan. Guk ez dugu bakarrik egiten gidoia idatzi eta ja gidoiarekin ahaztu, baizik eta guk edizioa ikusten dugu gidoi idazketa bat bezala. Edizioaren lehenengo bertsioa agian da gidoiaren 7.2 bertsioa. Eta zentzu horretan ba bertsio desberdinetan bukaera desberdina zeuden, baina bueno, azkenengotan eta ja ba oso konbentzituta ginen hortik joan behar ginela. Eta azkenengo esaldi dagokionez, zate zen nunez, zula handi bat, hortaz aiza ez da, baina eta ni zula hori betetzen nuen baino ez nintzen. Bueno, ba, hori da nolabait trasladatu nahi dugun kontzeptu nagusia anaien historia honetan, ez dala pixkat nola komplementatzen dian, nola oso desberdinak izan da, aldi berian, ba, bueno, haidian elkarre likatzen eta inkluso ia fusionatzen, ez da? Bola, utzune horretan zen gelditzen da. Irutu zitzaigun, ba pixkat testu eta irudi eskontza hori egoki ezela gure pelikula ukatzeko. Bueno, egunon, zorionak, lehenik eta behin, netako oso lantxukuna indizute, zorion tzekua. Baina, gaur egun ezaten duten bezala zukaldariak da kilometro zero produktua, ez? Etxean egindakoa, eta noski hori da, bueno, izugarria. Galderatxo da, bereziki, iruditu zait, simbiosi bat bezala dagola, Martin eta Jokinen pertsonaien mokoka daude beti, baina aldi berean behar dira, ez? Hori esplikatu nazu pixka, mizeder. Bueno, egia esan, pelikula zitzaiterako orduan askotan esaten da Altzoko Handiaren inguruan pelikula bat dala, ezta? Eta benetan ez da Altzoko Handiaren inguruan pelikula bat. Da gehiago, Altzoko Handia eta bere anaiaren arteko erlazioan oinarritutako pelikula bat, ezta? Hor, guretzako oso interesgarria da zen Martinei protagonismoa ematea, ze azkenean Martinek beste ikuspuntu bat ematen zuen historiari buruz, ezta? Eta bietako bakoitzak mundu aldakor hortan errepresentatzen du bide desberdin bat, ezta? Batek tradizioari hori lotzen zaio, ezta? Hori azkenan nahi du gertatzen zaionari, fisikoki gertatzen zaionarien kontra nahi du zan bezala mantendu, ezta? Ez du aldatu nahi, baino kontrajarrian justo demora guztien aldatzen dago eta hor badago presio handi bat berarentzako, ezta? Eta besteak ordea, nolabait, nahi du tradizio hortatik ies egin, nahi du atera, ezta? Mundu berriak erakartzen du, ezta? Baina hori horrela izan da, eta ikusita gizarteari horrela dela azkenan badaudela batzuk alde batetik juten dutela eta besteak bestetik, hori bai horrela da, baina ere berean gizartea berare unitate bada, gauza bakarra da, ezta? Eta hortan guk beti erabiltzen genuen kontzeptu esan eta berai esaten genien aktorei, ulertu behar zute hau, guretzat dela jin eta jan bezala. Hau da, bat da indar bat alde baten egiten duena eta beste egiten du beste aldera. Ez da, bat da txuria eta bestia da beltza. Eta, bueno, hori horrela da, baina bat zerate, ez da? Eta hori azkenean horrela baitera, ez da, gizartean gris asko daude eta guk ere hori irudikatu nahi genuen nola baita, ez da? Baina bai, bizualki ere, bueno, joku desorreina bai pelikulan, non baita ere pentsarazte izu, momentu batean edo ea, biak existitu ziren, edo eta ez ote ziren pertsona bakar bat, edo horako jokoak ez da. Eta gustatu zait hori ikusi izana, ze guretzako importatzen zen. Simbiosi bat badago, baina etengabean, ez dago beti, ez dakizu nola ikusi zuten, Joseba, baina dago beti, ez? Elkarra gogoga, baina azken finen maitaizun horren, ez? Transfonduarekin, ez beti, etengabe. Ba, jala da, a ber. Nik usteet hemen trasfondo asko daula, bik, altzotara die, ez? Herriko semek eta baserrin aziak, baina Martin, hiru urte pasatzitu gerran, eta hor burua txoridiz, beteko zaio, Amerika guztet zaio, ez? Ekonomiaz itzaite jote, eta hor bere ustetan, bea baserri itzultean, ez? Arriskatu nahi du, baina bere ez du nahi arriskatu. Eta Joakin aldiz horbizia, ez du arriskatu nahi, eta gero urten poderioz horrikusten da bat erresago adaptatzeala bestea baino. Eta nik uste, baino ise, bia nahi oso antzegok die herriko semek, baino batek gora bera bat izan du aktuerakin, eta bestek hiru urte pasaitu gerran,
eta ez eta bizitzaren ba goraberak ititu ezberdin du, baina azkenen bat dira. Ba dereta lortu dezutela. Urrengo galdera mesedez. Apa egunon, gurako noke jakitxia nun jarri dozuen errealitatea eta fantasien arteko domituan arteko emarria, nun da hon, eta ero kastinan inguruan, hau bai zuzen da izindako eta baita eneko zuretako zele izan zen kastina, zele iritsi zinaten bueno, ba, eneko topatzea, ezkerrik asko. Bueno, realitatea eta fikzinua, ez da? Betiko talka hori, zer dan reala, zer ez. Bueno, hemen historia, oinarri reala duka, historia honek, Alde batetik dokumentazio lanari begira eta hala, bueno, dokumentatu ginenatik eta ba, osea, informazio hori eta genuena hori hor dago, ezta? Baina, karo, gero horri eman behar dizu nolabait forma, ezta? Eta forma narratiboa, ez da kontua fidela izatea guztiz datu errealei, baizik eta zu gero zintzotasunez aldan horrien eta egi bat bilatuz, ba, nahi duzu kontatu zuretzat horrek transmititzen duena, ezta? Beraz, historia erreala da, esan genezake, mutil bat altzon bizi dana, hogei urtekin, bapatien gaixotasun bategatik azten dana, hori hor dago, altzotik hartzen dute, eta eramaten dute munduan ziar, errege eta erregina desberdinak aurkitzen dituzte, ezagutzen dituzte, plaza desberdinetan ibiltzen dira, hori hola da. Garai horretan gainea, jende honek ez zuen 15 kilometro ala redondatik edo bizitza egiten hortik kanpo, ezta? Osea, orden behintzako da agian guretzat ilargera joatea beste, ez? Londresera, Madrilera, Lisboara, Parisera. Anaiarekin joan zen, anaiak lagundu zuen eta bueno, gero beste hainbat datu, bueno, Jonek esaten du askotan, ezta? Hor badago adiez montaten egunkaria irakurtzen dutenia Madrilen, egunkari hori informazio hori erreala da. Replika bada, baina erreala, egunkari erreal baten replika. Baina hor ja ikusten dugu, aldi berian, lotzen dugu beste historia honek dakarren behaldearekin ez da, eta da, egunkari erreala dan arren, egunkari horretan esageratzen ari dira. Ez da? Eta historia pixkat, historia honen gai nagusitako bat edo hortik ikusten dugu. Ez da? Nola kontatzen dizun hori, kontatzen dizueten hori, doan transformatzen, doan deformatzen, erraldoia doan bezala transformatzen da deformatzen, ezta? Uste genuen hor eskontza politia zegoela. Eta guri ere gertatu zaigun zerbait da. Gu ere ahi ginen bitartean honen inguruan dokumentatzen, karo, historiak askotan eskatze zuen, guri eskatze zigun, baita pixkat deformazio, transformazio prozesu bat ikia, ezta? Beraz, azkenian da, baita nola errealitatea da gezurra, errealitatea fikzioaren ustarketa horretan baita bideratu nola askotan zuk ere ba, bueno, prozesu hori jarraitu behar duzun, ezta? Zela zoazen fikziotik realitatea transformatzen eta bueno, horri gero zela eman behar duzun bulta eta hori zela ekarri behar duzun ona. Eta... Bueno, kastinari buruz, karo, pelikula egiterako orduan, zailtasun asko izan ditugu, baino bat zan, erraldoi bat behar genula, pelikula sinesgarri egiteko, eta orduan, ba, aukerak ez genitun asko, gauzak, dian modun. Du daite genuen, hasieran ea, hobezan, pertsona erraldoi bat hartu eta horri aktuatzen irakatsi, edo eta aktore bat hartu eta erraldoi bihurtu, ez da? Eta, bueno, gero konturatu ginean, ba, normalen azala aktore batekin pelikula bat egitea, azkenean erraldoiak paper importante badaka, eta ezin diogu edo zein eman paper hori, ezta. Suerta dago, eneko bezalako aktore bat gure artean izatea. Aktore on oso ona izateaz gain, teknika handiko aktorea, eta, bueno, guretzat bentsat, ba, deskubrimendu bat, zentzu guztitan, ba, fisiko berezia duna eta egokitu zitekena ba, Miguel Joaquini ba, aurpegi bat jartzeko. Ezta. Eta oso pozik gaude bera aukeratu izanarekin, ze iruditzen zaigu normala bilakatu dula, normala astan zerbait da. Irudikatzea nola dan erraldoi bat, nola mugitzen dan erraldoi bat, nola ahoskatzen duen erraldoi bat. Nola hori dana aktorearen, gero ba, testua erabaten esan dezake edo beste batean, baino naturalitate hori ematea eta jendea momentu batetik aztea erraldoi badala hori zalako gure helburua, momentu batetik aurrea pertsona bezala ikustea, nik uste hori ba,
enekori zor diogula, eta horretik ba, oso pozik gaude. Eta ondoan behar genuen anaia, anaiak protagonismo izugarria dauka, eta nahi genuen anaia oso desberdina izatea. Oso desberdina izatea, gero momentu jakin batzutan, leno, Josebak eta aipatu duten bezala, ba, momentu batzutan elkartzeko, ez da, eta ikusteko hor bazegola zerbait. Hasieran behar bada berdintxuagoak gira, baina gero bizitzak eramaten ditu oso bide desberdinetatik. Eta orduan, Joakinek transmititzen zigunaren kontrako zerbait transmititu behar zigun. Martin da pertsona bat bere buruari mugak ikusten ez dizkionak, baina oso, barkatu Joseba, baina oso mugatua da ona momentu batzutan, ez da? Eta hori transmititzea ez da erresa, ikusleak ikustea Martinek ikusten ez duna, baina karo, aktorak ikusi behar du, ez da? Eta zentz hortan, ba, bueno, Josebangan hasieratik ikusi genuen, ba, eman zezakela hori, ez da? Eta gero, ba, asko gustatzen zaigun zerbait Josebari buruz, eta ni gustet, edo norri, da, bere begirada. Ze oso begirada, bere begirada, ba, hasieratikan zerbait eman zigun esan genula, hau hartu behar dugu pelikularako. Eta ez nuke, astu nahi, karo, beste hiru aktoretaz, hemen daden beste hiru aktoretaz oso garrantzitsuak, behar badak idoian paper handiagoa zutenak, azkenean gehiago zentratu da pelikula gero bien arteko erlazioan, baina, bueno, Inigok egiten duna, hasieratik esan genion, hartzadun da pertsona bat, garaikoa da, pertsona deskubritzen duna, negozioa deskubritzen duela, beste bide batzuk daudela, ez da? Eta merkantilismoarekin hasten da, eta da, pertsona bat azkarra, baina praktikoa. Harremanetan ez da sartzen, bueno, puntu bateraino sartzen da, edo gutxi, eta eran da, erlazio honen testigu, ez da? Eta bat ipat esan genion Inigori, eta nik uste eta asmatu dula hortan, ez izatea, ez dakit, askotan irudikatzen da, ba, negrero modun edo dala pertsona bat orlatiboak indagola, ez izate hori beste zerbait izatea, eta nik uste lortu gula. Aia, ba, guretzako, ba, triangulo baten beste erpina, hasiera batean gehiago dala hor bien artean dagoen zerbait, eta hitz gutxikin asko transmititzen duen aktora denez, hori aprobetsatu nahi izan genuen. Eta gero, nez eta bigarren plano batean dagoen, bere lekua hartzen duen personaja, ez da personalitate bat erakusten du. Hor garrantzitsua da, aipatzea, familia hortan etzagola emakumerik, etzagola amarik. Eta horrek asko kondizionatzen zuen pertsonaje hauen bizitza. Ze, bueno, ez da kontatzen pelikulan gidoian bat zegoen, baina txikitan ama galdu zuten, eta hori realitatean abazan, eta hori mantendu nahi izan genuen, ez da? Eta horregatik, ba, aia, edo Maria, hobe esan da, pelikulan pixkanaka sartzen da eta bukaran hartzen du zea bat, ez da? Bukatzeko, eta barkatu igual duzatzen nahi nez, baina nahi deiak aktoreak hemen daude, ma, pixka balore batzuk eta beraiei, Ramon izan zen, ba, bueno, bestei kastina egin genien, eta Ramonei ez genion kastinik egin, berarekin egin genuen lan orain dela urte asko tercero be kortoan, eta aparte ba, bere oso ezaguna da, eta asko gustatzen zaigu nola egiten duen lan, eta ez genuen dudarik izan, beha izan behar zurda, ez da? Eta, bueno, ba, esan plazer bat izan da, oso horrexeak ititu gauzak, bueno, guk esateizkigu gauzak nola egin, baina bera ere batzutan kejatzen da, eta esaten du, ba, hau bestera bat aningo du, eta horre ere ikasi dugu, eta nik uste oso interesgarria izan dela. Eta da, nik uste Ramonek ditu sekuentzia zorena, baina hor bai oso pertsona gogorra da etxera begira, baitu hola, ba, bueno, nolabait inposatu nahi du bere legea, baina momentu batean ere ikusten zaio jauntxoaren gana juten danean humanitate bat, ezta? Eta gero, aldaketa hori Ramonek nola egiten duen sekuentzia batetik urren gora nik uste goraipatzeko modukoa dela, ezta? Eta ja bukatzen dut, barkatu. Aipatu nahiko nituzke baitere gainontzeko aktoreak, aktore asko daude pelikulan, eta zailtasun handia du pelikula batera joan, eta sekuentzia bat egitera, joatea bakarrik, eta sekuentzia horren nolabait timonela ematea, ezta? Eta pelikulantan daude aktore asko, sekuentzi txiki askotan, asko ematen diotela pelikulari, ezta? Eta horiek gabe, batzan benekotasunik egongo pelikulan, etzan sinesgarri egingo, eta oso eskertuta gaude. Ez ditut orain danak aipatuko asko daudelako, baina baita ere oso pozik gaude beraien lanarekin. Egunon. Kastina nik gogoratzen dut, hombre, pertsonaia oso bitxia zen, eta deitu nindu nien kastina arduradunak nik esan dutzen, pero si me falta cuerpo. Hau zela nengo dut.
Eta jo nintzen, eta nik hasieratik eruna bene mandibula taratako lako proposamen bat esaten abena, edo honekin azertatzen dut, edo esaten da bide, hau nondik urten da, eta hemen amaitzen da. Eta bueno, esan horra maitu, eskerrak. Nik baneukan susmo bat, irakurritako gutxiakin, eraikina izabiela erraldoi bat, ez munstro bat, baizik eta pertsona bat, eta benetan sinesgarri da norbait. Nik oso presente eukin eben kastinien zierrere bai, kontzeptu batzuk asko lotzen dota zenak ume txiki batekin, diela inozentzia alde batetik, beste alde batetik minak barruan daukazenien espresatzeko zailtasuna daukala, hori umiek asko deki eta negarrera jotzen dabe edo garrasira, eta uste dok Joakinek ere modu baten holan erreakzionatzen dauela ez da. Eta batez ere zan erronka hori, ez? Eze bilakatzi munstro bat eta animalia bat eta benetan ulertzi jentiek eta empatizatzi esatie, jode, ze gaixotasun, ze deskontrol gorputzin eta ondorioz bizitzan, ez da? Eta horren aurrien, bueno, ze transformazio ukitzen dagoen berak ere bai. Eta kastin luze xamarra izan zen, ze esan erreza oso neurtuta egon behar izan dien ikusot pertsonaia guztiak oroar eta oso pozik. Siguiente pregunta. Hola. Urrengo galdera. Kaixo egunon, bi galdera ditut. Bat zuzendarientzat, zuek zinemagile talde bat zarete, emakumei buruzko filmak egin dituzue, hau da matriarkatuaren lurraldea, eta beti oso harrigarria izan da beti emakumeengan izan duzuen begirada. Eta hau film guztiz gizonezkoena da, baina maskulinitate oso ahularekin, auskorrarekin, nahi nuke horri buruz hitz egitea, maskulinitate, joan mendeko maskulinitate horri buruz hitz egitea. Eta gero kide batek hitz egin duzue, simbiosi dagoen eta zinemagile gisa, ez da bi zaretela koen darrak, baizik eta gehiago zarete, hau da, garun horiek mugitzen zaretenak, nola mugitzen zarete, eta alde sortzaile gisa, ez dakita asamblea gisa, o nola egiten duzue? Bueno, respecto al tema de las mujeres... Emakumei dago kienez, eta gizonei dago kienez, guk lehen filma egin genuenean, laro gehiagunean, amaitasun historia bat bi adineko emakun artean. Galetzen ziguten asko, bueno, Jose Merikoena garekin batera zuzendu nuen, zuek bi mutil gaztea izanik, orduan gaztea ginen, nola osartzen zarete horrelako historia batekin. Eta egia esan, ba ez genuen planteatu. Hori sortu zen moduan, horrela sortu zen historia eta pantailara eraman genuen besterik gabe. Gero gaia errepikatu egiten da loreak egin, ze naiz eta muti, Jose Mengotxeak paper garrantzitsua izan, hiltzen den pertsonaren paper izan, egia da hiru protagonista nagusiak emakumeak zirela. Eta bai, hor berriro sortzen da galdera. Ea zuzendaria garen, ea emakumeen zuzendaria garen nola baita esateko. Eta berriz ere ez genekien nola erantzun. Hau da, historiak sortzen dira modu batean, eta horrela bukatzen dira. Eta orain, inkontzienteki ere bai, gauzak diren bezala. Bueno, esta historia sigue siendo historia hau, de hombres donde el protagonista gizonen historia da, non protagonista batez ere bi anai hauek duten. Ahí, bueno, como decía antes, lehen esan dudan bezala, sí bai egia dela, es algo que igual en la película, agian filman, en el último corte, azken zatian, no se entiende, ¿no? Esta ondo ulertzen, ze emakume bat falta da. Hau da, aita bat dago, alarguna da, baina ez dago emakume bat etxea gobernatuko duena nola baita esateko. Eta guretzat oso garrantzitsua zen biarrazioaren gatik. Hau da, leial izan nahi genuen historiarekin. Eta bestalde batetik oso posizio interesgarrian jartzen zuelako Antonio. Hau da, Antonio, aita. Hau da, gauzak aurrera ateratzeko zuen modua. Eta bai ikusi genuen filman nolabait
aia, Mariaren pertsonaia, amaren o lekuan jarri zen. Badago elkarrezketa bat une batean, non Martinek proposatu egiten dion Mariari Ameriketara joatea, eta berak esaten duzu guztera dagoela hemen, ajola, etzaiola ajola horla bizitzea, berak baserritarra izan nahi zuela, berak izan nahi zuela etxe horretako emakumea. Bueno, hori zen kontzeptu bat behar bada oso eskutuan galditu dena, baina interesgarria irutzen zitzaiguna. Eta maskulinitateari buruz, ba, bueno, berriz ere gaizki erantzungo dizut. Ze, horrela ateratzen zaigu. Nik uste dut azkenean gu horrelakoa garela, eta azkenean, bueno, ezakit nik beti zuten dut zerbait dagoela zu gandik filman, eta hori ere dela errealitate ikusteko modua eta pertsonak ikusteko modua. Beraz, behar bada modu horretan ikusten dugu guk maskulinitatea. Ezakit. Sí, que querría añadir un poco al respecto de... Ni que eran china y nuke. De todo el tema de las películas sobre mujeres. Ema come iburuzko gai horretan, eta kasu honetan ez aurrela. Nos acordamos muchas veces de... Askotan gogoratzen gara, behin Telmosnalek esan ziguna. Bueno, zuzendari oso ezaguna hemen gutxien ez. Eta haren gandik asko ikasi dugu. Eta egoista izan behar duzu filmarekin, ez zure buruarekin. Eta filmak eskatzen du eskatzen duena. Eta guk hasieratik ikusi genuen bi anaien historia zela. Baina gero ikusi genuen beste material bat zegoela gehiago gustatu zitzaiguna. Baina edizioak horretara eraman gaitu bi anaien historia indartzera. Eta behar bada kendu indiogu pixka bat maitasun historioari edo enpresaren historioari, hau da indartu nahi izan dugu onerako, beti ze gauza bat dazu paper gainean jartzen duzuna, paper gainean pentsatu dezakezuna, horrek danari eusten dio, baina gero edizioaren diktadura, ez hori hortik doa, hemendik doa. Eta pixka bat ere harrituta gaude. Ze beti irekita egon behar duzu pixka bat, ezin duzu dena kontrolatu, historiak esaten dizu, bideo horretatik joan behar duzula, eta zentzu horretan, bueno, egoista izan behar duzu historiarekin. Eta gero, gai asambleariari buruz, ba, bai, asamblea gehi egiten dugu. Gure buruari galdetzen diogu nola funtzionatzen duen honek. Eta jendea harritu egiten da. Hau da, filosofia hau hasieratik egon da. Ekoizpen etxean gu hasi ginen orain dela 17 urte, 17-18 urte film laburrak egiten, batek bere historia hartzen zuen, historia hori zuzentzen zuen eta gero beste kolaboratu egiten zuten produkzio lanetan eta bar. Eta gero etxandaka lan egiten genuen. Ni orain zuzendari ba naiz, orain ekoizle ondokoa naiz eta hori mantendu egin da. Eta nik Jonekin ez dut Sahara Maratonetik batera lan egin zuzendari lanetan, duela 13 urte egin genuen lan hori. Eta gero lan egin nuen Jose Marikin Luziorekin batera, Jon eta Jose Marik zuzendariak izan dira laro gehiagunean, hau da, beti zuzendaritzatik kanpoan dagoenean beste lan batzuk egiten ditu, eta horrela eroso sentitzen gara. Ze berbatak garen modua gati, ba, bueno, banatu egiten ditugu, ardurak, eta... Eta gauza motelagoa dago eta ekoizleak hemen daude gogoratzeko. Baina uste dugu urratsak ere sendoagoak direla. Eta bai, enez konturatu, baina bai, badago nola bai, fusio bat, hau da, Joakin eta Martinen artean, ba, pentsa. Zenbat ordu eman ditugun ez da bai datzen, baina ez dugu ekarri gure lan moldera. Eta bai, hori ematen da. Eta gero hori Moriartiren eraztunaren barruan, baina gero badugu koprodukzioa ere Irusoinekin eta harremana ja luzea da eta esan genezake hor bigarren fusio badagoela, elkar ezagutzen dugulako, konfiantza dugulako eta zu hortan hemen, baina baita ere gure burua islatzen oraingoan ere koprodukzio Kobalski gisa, bueno, oso pozik gaude, Kobalski koprodukzioarekin. Eta kitxo, jendeak
jendea harritu egiten da asko. Ze Jose Marik eta nik Loreak zuzenderek izan ginen batera eta ondo joan zen. Nola ez duzu errepikatzen ko zuzendaritza hori? Eta egia esan, bai, egia da Aitorrekin batera egin dudala filma, baina Jose Mari oso presente egon da. Jose Mari ekoizlea izan da, gidoilaria, muntatzailea, bigarren unitatearen zuzendaria, montaje unitatean egon da, batzuten hirugarren zuzendaria izan da, bronka errita ikaragarri egin digun, beraz, hor presente egon da denbora guztian, beraz, ez gara gehiegi alden du. Deitzen diogu Arzadun, hori da Inigoren pertsonaia, Inigo Arambururen pertsonaia, hor tira, egiten bera da Arzadun, bueno, ja da, Arzadun berriro hemen, Jose Mari. Horren jetxi, horren Inigo, horren jarri manta. Bai, bueno. Hola, yo quería preguntaros por el... Ni galdetu nahi nizueke testu inguru historikoa, oso interesgarria iruditu zait historia hogaratzeko bian haiena. Esan duzue aldaketa prozesu bat dela eta nola biek alagintzen dira egokitzen, zein egokitzen da hobeto okerrago gerra karlista ikusten dugu, erregina, hizkuntzaren auzia oso presente gaur egun ere. Ze lotura dagoen aldaketa horretan, testu inguru konbultso horretan, nola egokitu gaur egungo egoerara? Bueno, filman esaten den bezala, aldaketa etengabea gertatzen da. Eta, egia esan, hasi eran, filman, lehen, gioiaren lehen bertsiotan, filma beste bat zen. Guk nahi genuen erraldoiaren historioa kontatu, biopik bat kontatu nahi genuen. Baina, une jakin batean, nik uste dut funtsezkoa izan zela, Zumalakarriren museora egin genuen bisita, ormaiztu egin dagoena. Gu ez geha historialariak eta oso kezkatuta geunden zerbait jakin nahi genuelako garai hartan gertatzen zenaz. Eta bapatean sortu ziren eztabaidak, hau da, une oso importantea zela garai hartan, erregimen zaharra bukatu zen, bapatean talka egiten dute bi mugimendu horiek, eta hor konturatzen zera, bueno, bai, hori da Miguel Joaquin gertatzen zaiona. Pertsonaia hori hogei urte arte normala zen, eta hogei urtetik aurrera aldatzen hasten da. Hau da, bera bizi den munduaren antzera. Eta egoera horretan, Joaquinek ez du aldatu nahi, berak nahi du, izan zen bezala, mantendu nahi du bere burua zen bezala. Eta gizarte badago horrela dena. Hau da, karlistekin borrokatu zirenak posizio horretan segitu nahi zuten, lehen garai bateko posizioan. Gero badago beste indar bat, kontrakoa defenditzen duena, eta dramatikoki oso interesgarria da guretzat. Ze film batean, bi indarrek talka egiten dute. Eta hor, sortzen da asmoa eta nahia Martini indarra emateko. Ze egia da, bidaia guztietan berarekin joan zela. Eta Martinek kontrakoa irudikatu behar du. Martinek aldaketa besartzen du, bere egiten du hasieratik, bera da hautatua baserria uzteko, eta Martinek bueltatu beharrean, eta aurrekora bueltatu beharrean, eta horri utzi beharrean, erabakitzen du jauzi bat ematea, eta aldatzea, ies egitea. Eta hori bi anaietan, hain elkartuta daudenak, ba, bueno, gauza interesgarriak eragiten ditu. Eta azkenean, gizartean ere gertatzen dena. Batzuk alde batetik tira egiten dute, beste batzuk beste batetik. Eta une batzuetan gauzak nahastu egiten dira. Eta gaur egun ere gertatzen ari da. Etengabe horri buruz ari garezketan. Mundu aldatzen ari da, ze gertatuko da Trump iritsi zenean, gaur egun, bera da gobernante garrantzitsuena munduan, ze gertatuko da munduarekin, ze gertatzen da ezakit. Planeta osoan, hau da, unionetan ematen du gaur egungoa da, ematen du ezer geziola eusten bere buruari, ematen du aldatzen ari dela munduan, baina ez dugula kontrolatzen, uste dut. Hola, buenas.
Buenos días. Egunon, sakondu nahi nuke pixka bat gehiago horretan. Ze orain, entzuten ari nintzena aldatu ez aldatzea, aztea ez aztea. Edo estankatzea, edo aurrera segitea ematen du bilatu daitekela, edo norbaituk bila dezakela metafora bat bizitzen ari garenaz. Ez Trumpi buruz baizik eta hurbilago dugunaz gure herrian, gigante Gipuzkoako erraldoietik historietik harago. Bai, nik uste zer esango izut, bai, egia da. Nik egia esan gertakari guztien aurrean hemen kanpoan. Egia da egun hauetan gehiago lotu dudala gure filmarekin. Hau da, saieste zina da aldaketa eta askotan uste dugu ezetz, baina ezinbestekoa da eta egokitu egin behar duzu. Eta egokitzapena concepto de que tiene como una especie de arma de doble filo porque bi alde dituen txampon bada. Ze oso zabalduta dago egokitzea ona dela aurrei esaten zaie egokitzea ona dela, baina filmak planteatu nahi du ea egokitzea ona den edo ez den ona. Hori da ateratzen duen beste gaietako bat. Hau da, hizketan ari direnean Martin eta Arzadun pues sobre el tema de volver otra vez al ruedo y tal. Berriz ere ikuskizunak egin edo ez egin. Eta hori aplikatu daiteke ia nahi duzun guztian. Si me preguntas sobre el tema de Cataluña. Kataluniari buruz galdetzen badidazu, nik esango nizuke oso komplikatua egiten zaidela zerbait esatea. Atzoa Kataluniako lagun batekin ari ginen hitz egiten, barrutik bizi dute historia. Eta esaten ziguten oso komplejua zela, kanpotik oso zaila egiten zait zerbait esatea. Hau da, defendigarria izan daitekena hemen minutu batean. Beraz, bai, material oso ona da liburu edo sail bat egiteko edo film bat egiteko egunero zerbait gertatzen da. Inork espero ez duen zerbait, beraz, lehen esan duguna, bi indarrek talka egiten dute eta oso postura kontrajarriak daude. Ez dakit nork egingo duen filma, baina oso film ona egingo dute gertatzen ari denaren inguruan. Rengo galdera. Bueno, pixka karga kentzeko, karga emozionala kentzeko ere, Ramon, gorain gu gurasoak era, geratzen da tinteroan galderatxo bat. Zergatik? Geratzen dala tinteroan galderatxo bat. Zergatik Martin eta ez Joakim. Gudara. Nik uste, nik uste eta Antonio berez ez dakila. Eta bukaeran esaten dio, nikenun erabaki. Karlistek erabaki zuten, joa. Esateare, baina berak ez daki zer den momentuan, bere bihotzaren barruan, esaten da zeme guztiak igual maite dituzula, baina zea, pixkat bilatu ezkero barruago, ba, akaso, ba, ez da egia, ez? Baina berak ere ez daki, eta horako erabaki bat, tarin larria, momentu, segundu batzutan hartu beharra, pena pixkat ematen, nik uste tenian, pena ematen dit, ze, jo, oso erabaki larria, eta momentu batean hartu garrekoa, eta gero esplikatu inbari zergatik egin dintzun, eta zer dakit, ba. Eta esaten dugu, beste gero egin zutela, Karliste gero egin zutela. Argi dago, nik ez dakit, eta Antonio gero ez dakit. Urrengo galdera, mesez? Kaixo, Guardian, bueno, azteko zorionak, oso ondo pelikula. Ez, baserria zerritan dago, ze baiara da hori? Eta, kuriositatea gat. Beizaman. Ah, Beizaman. Bai, personaje bat gehiago zan baserria, eta arire kastin bat egin genion. Ibilinean, herri ezberdinetatik, baserriak bilatzen. Azkenien ez da bakarrik bizilekua, da baita filosofia, ez? Eta mundua, osea, Joakinek bizinaiko luken mundua. Orduan, baserriak ere personali dauk luke. Baina, bai da egia, baserria izan arren toki bat, berez oso plastikoa izan arren, zegoen lekuan zegoelako, bere struktura batik eta aldi berian zegoen, zango eke, erortzeko. Orduan, hor, zorionez, artean kristo lantaldi dugu
Eta hor ere, pelikula guztien zehar bezala, eta ez bakarrik artean beste departamentu guztien, lan edarrain dute eta, bueno, nolakite, tuneatu eherki egin zuten, ez da? Eta, bueno, ba, baserrien beak ere, nolabait, karo, hau historia urte askotan gertatzen historia bada, eta baserrien beak ere behar zuen nolako garapen bat bere itxuran baita, ez? Aziren daude baserri xarxeago batian, gero komentatze dute lehioen kristala jarraitu zue, gero beste batian ikusten dugu ja pixka berriztu bezala indutela, bueno, baserriek ere balio behar zuen elemento narratibo bezala ikusteko hauei nola doakien. Eta horregatik izan egin importantia eta horregatik bon hartu genuen gure denbora baserria bilatzeko. Barrutik da igartu behiti baserri. Basenet, kanpotik da behin zama, baina barrutik da, bueno, hau trukuak ez dira kontatu behar, ez da? Baina zimea hola da, batzutan itezu kanpoa leku batean eta barruan beste leku batean. Eta barruan igartu behiti ezkio ondagoen baserrian. Bueno, eta gela bat platoa da, baina hori ere ez nokontatu behar. Beste galderarik, tenemos tiempo para una última pregunta. Beste galdera bat egiteko denbora dugun. Bueno, Moriarty tarrako netorri zinaten azkendu izan loreakin, ba, ez zer nazin jaten kasetari askondako, aurten ja lorea taldia zaie, loreak entzortzaldiak, bueno, ba, adjetibo asko eta ja izen bat bakazue, hori alde edo kontra eukido zuen kontu badak, gurakonoke hori jakitia. Bueno, gero beste pare gara galdeuka, baina horrekin hasi eta... Bai, ba, azkena esan. Azkena kulertu bat nik barkau, Bai, ba, espektatibak handi bat dira. Normala da. Neri berdina gertatuko zitzaidan ikusle ba, banit beste aldian. Eta loreakena sorpresa izan zen. Ba, jendiak bezer gutxi espero zuen. Ba, bueno, hor dago, tal, baina jazta ikusiko dutako bat batien prast, ez, goraka da hori. Eta kasu honetan, ba, karo, ja, hori daukagu, ez da? Baina, bueno, beste behin ere, ba, nik komentatzen dugu askotan, ez da, bi historia oso desberdinia. Eta horrek ere pixka lasaitzen gaitu. Osea, ingo bagenu loreak enoso antzeako zerbait ere jendeak asko konparatuko luke. Orduan, honek lasaitzen dugu pentsatzea bono bitu. Bi historia desberdinia apurtu egiten dugu honekin, eta nahi dugu bakoitzak bere autonomia eukitzia. Gero, guk ikusten ditugu loturak. Gu, izan gara hor ordu pila biligara atzea eta horre gueltaka, ozak, norberaren zea hori hor dago, ez da? Baina baita gertatu zaigu pixkat, ba, personai gertatu zaigena pelikulan, esate dut nire, jo, oin hau egiten dut, oin zer, oin erakutsina zazu, ez daki zer, ozak, negozioa erakusgarriago izateko, egin behar duzu beste pausu bat eman. Artzadunek esaten dio, eske eskondu balitzu honekin, meia berandu da, ba, guri ere pixkat, prozesuen hori gertatu zaigu, pentsaten, loreakekin hau egin genuen, laurodiunekin beste hau egin genuen, ba, beste zerbait eskini beharko dugu jendia, ez? Eta horri biligara baita pixkat hartzadun edo Miguel Joaquin edo Martin batzuk izango balira, izango baina bezala. Eta, bueno, ba, baina, aldi berien jakineko esan, oseak, eramaten duzu. Eta, gero, ez daztu behar loreak engatik egin alizan dugula pelikula. Noski. Ezin eskoa esan pentsatzea, horrelako pelikula bat egin zitekenik, hemen presupuesto handiko pelikula da, hemen egiteko pelikula bat, 3 milioi eta erdiko, ez da, lain buru hortako pelikula bada. Loreakek ateak irikizizkigun pelikula hau egin alizateko, ez dela. Orduan ba hori ere eskertzeko da, ez da, orduan ba horretaz ere gogatu behar dira baita, ne? Ba, etoen bai, azkeneko alderia, banaketia izan izengoa, Zurrunbilo udana pasatzean ean, urriak hobire ja jarriko zaie, Londres erbe bazoiatze, zela izango hau idana, eta ero, bueno, bertxioz bineak egongo dia, euskera, zerderaz, jatorrezko bertxioan ikusiko gau jendiak, zela izango hau idana, ezkerra asko. Hogeian estrenatuko da, eta Euskal Herrian jatorrezko bertxioan, eta gero mendikampo bikoiztuta ere estrenatu behar dugu bikoiztuta bestela, ez geha sartzen herrialdeko areto gehienetan, orduan, hoi asumitu behar dugu, eta, bueno, alik eta hobekien egin, eta hortik mugitu pelikula. Eta gero, jaimen dikampo festivaletan eta beste herrialde guztitan, jatorrizko bertzioa gara, boltatuko gara berriro. Bueno, min esker, benetan, eta zorterik onena, nahi guztioi. Eskerrik asko denoi. Eskerrik asko.